Iparraldekoa naiz. E, auzo batekoa naiz. Eta ez nukan pentsatuta horrela astea, baina horrela naiz. Errekalden orain dela berrogeita mar urte egin zen liburu beltza. Eta liburu beltza diagnosi bat egin zen. Eta diagnosi hori egiteko, e, auzokide guztiak pasatu ziren etxe guztietatik, ikusteko zenbat ume ez zeunden eskolarizatuta, eskolarizatutak. E, egin zuten liburu bat, eta liburu horretan diagnosi bat agertu zen. Orain, hau izango litzateke partaidetza. Eta hau, egingo duzue zeuruenik zuek. Eta zeuruenik, ezin eskoa izango dela, etxe guztietatik pasatzea. Eta egiten zen. Eta hortik sortu zen, hauzo elkartea. Eta izan zen, Espainiako lehenengo hauzo elkartea. Eta hau elkarte horrek egin zuen lehenengo gauza, izan zen, errekaldetarrak arrotasun bizitzea. Naiz eta lokatzaz, beteriko auzo batean bizi, arro bizitzea. Eta arrotasun hori, oraindik dik diaur, di, diar du. Dirau. Dirau. E, berrogei urte pasadira. Eta han sortu zen nortasun bat eta nortasun honekin, eta zare komunitarioekin, Bilboko gualdeen aurrean, jeitzi ginen. Bilboko udaletzeak, azte bat, itzaron behar izan zuen errekaldera eltzeko. Militarrak, lehenengo egunean etorri nahi zuten, ibaitik hartutako pozoiez betetako e, bidoiekin gure hausora eramateko baina herriak antolatu zen, auzoak antolatu zen, eta militarrak ez ziren pasatu. Eta azte horretan, auzoak kontrapotere bat izan zen. Irrati bat sortu zen, ospitale bat sortu zen, etzerik gabeko pertsonen zatek tse utzak okupatu zituzten, jantokiak, berrogei eta berrogei urte pasadira, berrogei eta amar, berrogei urte pasadira, Agian, orain, ez da momentu berdina, ez gaude egoera berdina, baina nik uste dut ondo dago, hemen kokatzea ikusteko zer den eta zer beharko den ekintza komunitarioa. Ze, ekintza komunitarioa da, ekintza, eta ekintza egiten da komunitatetik komunitatera. Eta zorionez, orain, komunitate honetan ere instituzioak badaude. Lehen, diktadura batekoak edo demokrazia ahul batekoak zirenak, ez zeunden, eta kontuz, eh? agian oraindik ez daude. Baina, kasu gehienetan, komunitate horretan, badago, badaude instituzioak. Eta zuek, instituzioen ordezkariak zarete. Demokraziaz hitz egiten ari gara, azken finean. Eta demokrazia hitza bi hitzez osatutako hitz bat da. Demoa eta krasia. Demokrazia da poterea, demoa da gu. Gurik gabe ez dago politikarik, gurik gabe ez dago demokraziarik. Badago liburu oso oso polit bat, la historia del rey transparente, Rosa Montero kitatxitakoa. Nahi baduzue, jakin zer gertatzen da gu dezagertzen bada, irakurri liburu hori. Erreinua dezagertuko da. Erreinua gobernatzeko gu bat behar dugu. Eta demokraziaz gobernatu bai dugu, herriarekin kontatu behar dugu. Zer gertatzen da? Momentu honetan, demoa galtzen ari gara. Gu hori gero eta ahulagoa da. Nengoen pentsatzen, se habla de resiliencia, de resiliencia de las infraestructuras. Este puente es resiliente, este edificio es resiliente. Y estaba diciendo, perdonarme, ¿eh? hay que joderse. Porque los edificios y las infraestructuras son resilientes, pero solamente se ven afectados por cosas objetivas. Un viento que se puede medir en una cantidad, un terremoto que se puede medir en una escala Richter. Y me pregunto yo, ¿la infraestructura social? Si comparamos la infraestructura urbana, la infraestructura material con la infraestructura social, deberíamos llegar a la conclusión de que la infraestructura social... Es mucho más resiliente que las infraestructuras urbanas, mucho más resiliente que los mejores edificios, porque además de estar sometida a terremotos como la crisis de 2008 a la crisis climática está sometido a problemas que son subjetivos que nos los ha señalado la compañera la precariedad, la malestar, la soledad quedemos con el paralelismo entre las inversiones públicas que hacemos para mantener infraestructuras urbanas, infraestructuras materiales, y las pocas inversiones y voluntades políticas que invertimos para mantener aquello que es el sustrato de la democracia, que es la infraestructura comunitaria. Porque, repito, si no hay infraestructura comunitaria, si no hay un nosotros y un nosotras, no hay política. Y esto es algo bastante problemático en tiempos... En los que a la debilidad del nosotros y en nosotras se añade la debilidad de las lógicas del poder, con planteamientos cada vez más autoritarios, en una estructura diabólica en la que a menos comunidad, más autoritarismo, a más individualismo, más soluciones mágicas, a menos soluciones colectivas, más homeopatía y más banderas. Marco Onekin Kokatuta, Galdera Bachuk. zuei zuzendutako galdera batzuk. Zer eta nor gara? Eta horrek eramaten gaitu kokapena eta estrategiara. Zuek instituzioa zarete, baina ekintza komunitarioaz hitz egiten duzuenean, zertaz ari zarete. Nori buruz hitz egiten ari zarete. Nora joan nahi duzue. errepidiak badakigun nora dijoaz? joaz. Pues orduan, infrastruktura komunitarioak ere gidaritza bat behar du. Ez da egiten magiaz, diruarekin egiten da, eta errepideak bezala norabide bat behar dute. Eta nor sartuko da errepide horretan jakin beharko dugu alde zaurretik. Zein dira, orduan, zerta gara. gureak mobilizatzeko lehen aipatu dena. Interesatzen zaiguna, molestatzen ez lobiak. Zer habla mucho de los sospechosos habituales, pero se habla poco de los lobbies. Se habla mucho de los guetos, pero se habla poco de los barrios ricos. Pues igual hay que empezar a resituar las palabras, ¿no? Baina gureak, zeintzuk dira gureak, azken finean ekintza komunitarios hitz egiten edgarenak. Zuriak, klase batekoak, adin batekoak, edo gazte horiek. Instituzio buruz ekintza komunitarioa hitz egiten egun dugunean zer. Hau zer da? Gizarte zerbitzuetako adar bat? Ekintza komunitarioa edo ikuspeki komunitarioa gero ikusiko dugu. Ez da egon behar haziendan, ez da egon behar urbanismon, edo bakarrik egon behar da gizarte zerbitzuetan. Zu komunitarioa, ni dirua. Herria zer da, galdera interesgarria, zer ekintza komunitarioa zitzen egiten ari garen, zer da komunitatea. Gustatzen zaizkigunak, gustatzen ez zaizkigunak, gureak, ausenteak, etzaiak, nola nahi dugu ekintza komunitarioa er egin? Herria instituzioan sartu gonbidatzen, edo instituzio herrikoiak ere ere ikin nahi ditugu. Lurraldea, askotan aipatu da, eta eba zalaberriak bazaren udako kurtsuan aipatu zuen, lurraldea da kokapena. Lurraldea da ekintza komunitarioerako esparrua. Ekintza komunitarioa egiten dugunean, zertaz ari gara, ikusten denaz, azpiegiturak, baina zare informalak, zif bat dauzkaten elkarteak, edo kriantza zareak. Jo me tirau 10 años en el parque, pipa, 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 con el carrito. Ahí está la gente. Y eso es una red comunitaria, informal, de la que todo Dios se olvida edo gazteak, grafiti guzt, grafitia gustatzen zaizkien e, gazteak. Orduan, bakarrik zareak zaindu edo zareak antolatu. Eta azken galdera eta galdera dik importanteena azpiegitura komunitarioa magiarekin sortzen da. Bigarren galdera. Zer da komunitatea? E, barkatu zer da komunitarioa? Komunitarioa ez da proiektu bat bakarrik. Komunitarioa ez da prozesu bat. Komunitario ez da sistema bat bakarrik. Ez da bakarrik proximitatea, ez da bakarrik urbiltasuna, ez da bakarrik harremanak sortzea, ez da bakarrik dagoena zaintzea edo ez dagoena eraikitzea. Da hori guztia, baina feminismok erakusten be, be, duen bezala, betaurreko batekin, komunitarioa da begirada bat. Eta begirada hori, benetan, betaurrekoak, betaurrekoak bezala jartzen baldin baditugu komunitarioa edo non egongo da. Beraz, begirada komunitarioa bada egingo ditugu proiektu komunitarioak ez bakarrik gizarte zerbitzuetan baizik eta leku guztietan. Begirada komunitarioa baldin bada ez ditugu momentu komunitarioak baizik eta prozesu komunitarioak. Begirada komunitarioa bada zareak sortzea eta dagoena zaintzea eta ez dagoena eraikitzea izango da gure helburu estrategiko eta politikoa. Orduan, betaurrekoak. Feminismoak, argi eta garbi, erakusten du, aldaketa ez dator nosotras egin nosotros esateagatik. Aipatutako guztiak beraz, nora ekintzean, zu ekintzean sustraitutako ikuspegi batean. Ez dira bakarri begiradak, baizik eta aldaketak. Feminismoak ere ez du... E epistemologia bat planteatzen baizik eta ekintza eredu bat, gauzak aldatzeko eredu bat. Nik esango nuke feminismok erakusten gaitu bidea ikusteko zer da begirada komunitarioa. Zer da ekintza komunitarioa? Bueno, diputazioak egin du izugarrizko izu, lana badara magoiru e, udako kurtsoak, egin dituzue eusnarketak, egia da Oskar Reboio hemendik egon dela, badaude bideoak eta Oskarrek oso ondo azaltzen ditu gauzak, Oscarrek aipatzen du klinen berren liburua Palacios del Pueblo, eta berak egia esaten du, herri batzuetan, infrastruktura komunitarioa baldin badago, arazo baten aurrean komunitateak badauka resilientzia. Baina ez badago komunitaterik norbanakoak bakarrik dago. Eta nik benetan esaten dizuet, guk bilboko udal, e, bilboko... E, Zera, e, ualdetan, errekalden, base ego, entrama komunitaria, eta izugarria izan zen erantzuna, naiz eta egoera larria izan. Ez daki zer gertatuko lukeen, orain. Beraz, ekintza komunitarioa da, infrastruktura komunitarioa zaindu eta eraiki. Gizarte erronkei, rom, e, romanek aipatutako, modu kolektibo batean, lehen elkartekoek aipatu duten bezala, proiektuak, eta donosti eta oinatin, eta baita ere em, eusurbilen ikusi dugu, guztiak jotzen dutuek ekintza komunitario gisa. Zertarako? bizibaldintzako baldintzako hobetzeko usurbilen, usurbilen, usurbilen kasuan argi eta garbi e, ikusi dugu, baina gure lagun paiasoa, erakutsi du oso ondo zer dago horren gainean. Zertarako gizarte inklusiboago bat eta kohesionatuago bat eraikitzeko nola eta berriro elkarteak, behar ditugu elkarteak, behar dituzu elkarteak, elkarterik gabeko herria hilik dago. Orduan, herritarren errit, irrit, implikazioa eta protagonismoa e, bultzatu behar du ekintza komunitarioa. Bigako, komuna Ez da sortuko gu batetik. Gu bat egon daiteke, baina gu hori oso itzia da. Eta batek daki gu hori zer den. Berreraiki behar dugu gu zabalago bat. Eta nola egin behar dugu politizazioaren bidez. Ez partidismoaren bidez, baizik eta politizazioaren bidez. Norbanakoak ikusi behar du ez duela kliente bat, baizik eta iritar bat, iritar bat. Eta nitik gurerako prozesu horretan, nire arazotik gure arazoetara ko prozesu horretan sortuko da komuna. Eta horretarako partaidetza beharrezkoa da. Partaidetza ez da gauzak eskatzea eta jendeari erantzuna ematea, baizik eta ikuspegi errepublikanoa sortzea, komuna sortzea. Eta komuna baldin badago, aman komuna lortuko dugu. Aman komuna ez da lortuko klientelismotik, paternalismotik, elitismotik. Ez da lortuko aurrekontu parte hartzaileetan norbanako bakoitz bakarrak boskatzen. Aman komuna sortuko da baldin badakigu teknikariekin aurretik zer egin daiteke eta zer ez. Ez da beharrezkoa itzarotea gero administrazio osoa martzan jartzeko lan egiten jendeari ezateko ezin dela aurretik erakutsi aldiegu jendeari deliberazioen bidez zer egin daiteken eta zer ez zineskoa den. Eta horrela, herritarra ez da izango kliente bat, baizik eta subjetu bat. Teknikari eta tik ikasiko du eta teknikariak ikasiko du herriekin. Jende asko gauza gutxitan egiten eta ez jende gutxi gauza asko egiten. Gipuzkoako markoak aipatzen ditu bi rol Zazpi, prinsipio metodologiko eta bost estrategia. Lehenik eta behin, instituzioen rola dira, errestea eta eraikitzea. Nik uste dut gizarte e, instituzioek, zuek, erreztu, er, er erreztasunak eman behar dizkiezu gizarte zibiletatik sortzen diren proiektu EI. Lehen, egon diren elkartekoek jarri eta garbi esan du, planteatu dute zenolako zailtasunak dauzkaten. Ba, gure papera da, errestea. Azken finean, haiek subjetu errepublikarrak dira. Gu behar ditugu, instituzioak behar dute. Haiek gabe, ez da ez ere gongo. Ez dira izan behar los sospechosos habituales. Izan behar dira, erritar antolatuak. Los sospechosos habituales tienen nombre de banco. Perdonarme. Eta eraikitzea, ez bakarrik errestea baizik eta eraikitzea, Óscar Rebollo que Sansuén, lo que la institución no hace lo destruye. Es muy importante tener en cuenta esto. No hacer, desde el punto de vista de la institución, es destruir. No tenemos quienes creemos en lo público derecho a quedarnos parados. Porque todo aquello que no movamos puede ser destruido. Por lo tanto, lo que hay que hacer es facilitar y construir. Y construir donde la sociedad no llega. ¿Para qué? Pues lo han dicho muy bien las asociaciones, para, de tra para tratar de trabajar colaborando. Hay una cosa que sonará rara y es hablar, de hablar del amor en la acción comunitaria, pero es que la mejor definición y más bonita de amor que existe es de Maturana que dice que amar es aceptar al otro y la otra, o lo otro como legítimo otro. Pues eso es la acción comunitaria entre instituciones y asociaciones. Que se acepten desde la autonomía como legítimos otros, ¿para qué? Para trabajar conjuntamente, ¿por qué? Por lo común. Aquí tenéis los principios. Cuando nuestra compañera nos estaba hablando, nos estaba hablando de siete principios metodológicos que son sencillos. La gente no va a venir. Que no va a venir. O sea, que nos pongamos como nos pongamos, no va a venir. Que tenemos que salir a buscar. Pero no tiene que salir a buscar la técnica de participación, tiene que, salir a buscar la... tiene que salir a buscar todos los servicios técnicos. ¿Por qué? Porque además la gente tiene conocimientos vivenciales. Tiene conocimientos vivenciales que nos pueden resolver unos marrones impresionantes que luego nos crean una serie de problemas. Crear trama comunitaria es también tener en cuenta lo difícil que es para mucha gente, lo tan fácil que nos resultan muchas cosas para nosotros y para nosotras ponernos en el lenguaje de la otra y del otro. No solo aceptar a lo otro como legítimo otro, sino ponerte en la cabeza de la otra o lo otro. Hay gente que cuando recibe una carta del ayuntamiento piensa que es una multa o, peor, que es una orden de expulsión. Y le estamos invitando a participar en un proyecto comunitario. Entonces, tenemos que pensar desde las instituciones qué es lo que crea barreras y qué es lo que facilita. No se trata de jornadas de puertas abiertas solo. Es mucho más complejo. Y eso se tiene que pensar estratégica y estructuralmente como una institución, no como una parte de la institución. No sirve de nada tener una biblioteca preciosa y maravillosa y luego un ayuntamiento inhóspito. Tiene que ser una estrategia compartida. Hay una cuestión fundamental. Tenemos que trabajar internamente para poder trabajar fuera. Es imposible salir a trabajar fuera si no trabajas internamente. Por eso hay que trabajar con las personas de dentro como principio metodológico fundamental. Perdonarme, no es que los técnicos y las técnicas te digan qué proyecto viene o, o viene bien o viene mal para los presupuestos participativos. Es que los técnicos y técnicas de cada una de las áreas se impliquen desde el principio en el proceso participativo, no, sola, no solo y exclusivamente el, el chequeo de si vale o no vale. Necesitamos unos liderazgos facilitadores, por eso el grandísimo Marco Marchioni hablaba eh, de que la acción comunitaria necesita de personal técnico inespecífico, que sea capaz de moverse por todas las partes de la administración, que sepa de todo y de nada a la vez que, por cierto, esto es lo que nos ha hecho estar aquí, porque somos el animal más torpe del universo. Somos malos en todos y lo suficientemente buenos en casi lo suficiente buenos como para sobrevivir en casi todo, pero malos en todo. Pues eso es lo que tiene que ser un técnico, una técnica comunitaria. Lo suficientemente bueno, lo justo bueno en todo para moverse por todos los terrenos de la Administración y de la calle. Estrategias, cinco estrategias. Introducir la perspectiva comunitaria en las políticas sectoriales. No en la política sectorial, en las políticas sectoriales. La perspectiva comunitaria tiene que estar en Hacienda. Nos están diciendo que el objetivo de la mesa es los, la evaluación. Eh, digamos, eh, de, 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 con perspectiva feminista, también incluso de los presupuestos. Pues volvemos a entender en el feminismo un ejemplo de lo que sería la perspectiva comunitaria. Esa transversalidad absoluta que lo atraviesa todo. Construir infraestructura comunitaria no solo es hacer edificios, también es cambiar algunas eh, barreras de la propia infraestructura urbana. No digo que desurbaricemos nuestras ciudades. Pero bueno, por lo menos que nos planteemos también que haya sitios para que la gente pueda estar sentada, solo sentada, ¿eh? ¿No? Eh, El uy. Vale, pues. Mmm. Vale. Trabajar con la, so la ciudadanía organizada y no organizada, trabajar con los proyectos y las fortalezas de los proyectos y, sobre todo, trabajar dentro y crear coalianzas. Si no habéis tenido la oportunidad de echar un vistazo al documento, creo que merece la pena sentarse, leerlo con tranquilidad. Es un documento en el que ha participado muchísima gente, creo que es muy representativo de, unas, de muchas sensibilidades, y yo creo que es un documento del que yo estoy muy orgulloso, incluso ante, aunque no sea guipuzcoano. <laughs> Nola comunitario Ez da, hitz polit bat. Eta, itz oso potente bat. Zakontasuna lortzeko lehenik eta behin barrotik, zu, barrutik sortu behar dugu amankomuna. Aman Ezinezkoa da, kanpoan amankomuna sortu, barruan, ez badugu lortzen amankomuna sortzen. Orduan, lehenik eta behin harik eta barruan. Eta hortik sortuko da, ikuspegi estrategikoa. Eta ez badaukagu planteamendu estrategiko bat edo lidergo politiko bat, pues poliki-poliki. Vale, no vamos a ir a Hordago, no vamos a ir a Mayor con la sociedad y jugando a pequeña siempre con nosotros mismos y nosotras mismas. Barneko betaurreko transversalak jarri. Ekintza komunitarioa ez dira momentuak baizik eta prozesuak. Orduan momentuetatik prozesuetara. Ekintza komunitarioa si beharko da ikuspegi sektorial batetik, baina helburua da transversala izatea. Usurbileko kasuan ikusi dugu orra, eh, ora ara Ez bakarrik presentzia daukaten pertsonekin lan egin, baizik eta ausenteak eta ausente mota desberdinak non dauden ara joatea. Eta ausente mota asko daude. Dirua ez daukatenak, nazionalitatea ez daukatenak, osasun mentalak dituztenak baina baita ere nekatutak daudenak, azerretutak daudenak, erritik joan zire, zirenak, errira ber... El, ber heldu berriak ausente mota asko daude. Objetutik izatetik subjetu izatera, diagnositik ekintzara. Azkenengo lau gako niretzat importanteenak. Badakigu perriza daukagula. Badakigu politikaren zikloak oso txikiak direla. Baina behar dugu perspektiba politikoa eta perspektiba estrategikoa. Eta ekintza komunitarioak behar du denbora luzeak. Errepideak ez dira legislatura batean egiten. Ba, infrastruktura komunitarioa ez da ere. Bigarrena, antolakuntza likido batetik, antolakuntza retikular batera heldu beharko gara. Ekintza komunitarioa bultzatzeko, ez dugu magiarekin egingo. Egingo ditugu, gobernantza kolaboratiboaren ereduekin, talde eragileekin, talde motorrekin, behar ditugu estrukturak. Eta nik uste dut baita ere, usurbilen kasuan, ikusi dugu baita ere, oinatiren kasuan, e, nola olako egiturak ekintza komunitarioa ere bultzatzen duten. Feminismoan bezala, ez digutugu gauzak aldatuko lidergo militanteekin, behar dira lidergo instituzionalak behar dira lidergo politikoak. Eta bukatzeko, marginalitate politiko-ekonomiko tik, zentralitate politiko-ekonomiko da, eldu behar gara. Nik uste dut, diputazioak, horako jardunaldiak egitea, lehen egin azten den momentuan, erakusten du behintzat, behintzat, zentralitate politiko bat dagoela. Hau, zeo zertarako eldu da. Eta helburua da zaiatzen, ustartzen eta e, zabaltzen. Baina bukatuko dut mesedez pentsa ezazua, errepideak ez dira buruarekin egiten edo ilusioarekin egiten eta infrastruktura komunitarioa ere ez da egiten ez badugu jartzen dirua eta lidergo politikoa. Eta ja posi uste dut e, bukatuko dut dudala. Ah! Ez dut dukatu, arkatu. <laughs> Nik uste dut, metafora batzuekin bukatuko dut, lurraldea gorputza da. Ekintza komunitarioak gorputza bat behar du, limiteekin. Noski, azalaren haratago eh, gehiago dago, zaudete zuek, dago daude uliak, dago amodioa, baina gu gara gorputz bat. Orduan, ekintza komunitarioak behar du gorputz bat, lurralde bat. Nik uste dut, ez da funtzionatuko ekintza komunitarioa elkarlanik el, el, el gabe. Eta elkarlana, lehenengo elkarlana izan behar da instituzioan, barruan. Eta horre, horrik sortuko du ekintza komunitarioaren e, barkatu elkarlana gizartearekin sortuko du ekintza komunitarioaren bihotza. Azken finean odola gorputza guztietatik eramaten dena. Ekintza egiteko nerbioak behar ditugu eta nerbioak sinkronizatutak izan behar dira. Eta erretarako barneko lana egin behar da. Gorputza ez da joan behar zati bat leku batetik eta beste bat beste leku batera. Burmuin bat behar dugu. Nik uste dut gaur argi geratu dela behar dela estrategia bat. Naiz eta okertu, naiz eta gauzik gauzak gaizki egin behar dugu pentsatu nora goazen. Eta gero hankak eta eskuak, hankak bidea egiteko eta eskuak zertarako ekintza komunitarioan bazareak astintzeko eta zareak sortzeko. Eta orain bai bukatu dut. <laughs>